Papà Julen! Indarra, hori baino zehozer gehiago behar da harritzarrauek jasotzeko. Euskal Herrian, tradizio luzea izan du kirolonek. Eta, nola ez, ikusleak ahobete hortz uzteko moduko harri jasotzaileak izan ditugu. Julen Diaz da gizaseme horietako bat. Arabako gazte honek ederki ezagutzen du harri hauen pisua gure gizartean. Hori da, zu galetzezu Euskal Herritik kanpo eta beti zautze dute harrien asuntua, ondo jateala eta harrik jasotzen diala hemen. Eta azkenean ba hori da oso gurean zerbait. Da oso brutoa eta deitu nahi zuen modun, baina da oso gurean zerbait. Gurea, bai, eta beste batzuena, ere bai. Eskozian, Galesen, Islandian eta herrialde eskandinaviarretan ere badago ohitura harriak jasotzeko. Nazioarteko afizio honekin galdera aproposa da hauxe. Zein dira onenak? Ba gu geu, euskaldunak, paperean behintzat. Urteetan zehar, euskal harri jasotzaileek ezarritako errekorrek garai ezin ziruditen gainontzekoendako. Horrek, haien atentzioa eta jakinmina piztu zuen. Eta horregaitik agian, eskoziarrek munduko lehen harri jasotzaileen txapelketa antolatu zuten. 1980. urtean. Jose Antonio Gisasola, zelai, urtetan aritu izan da harriekin. Eta gaur egun, bera da kiroloni eusten dion zutabeetako bat. Bueno, Eskozian beti entzun de, kanputan, ba, Euskal Herrien bazila gizon indertzuek eta harri jarotzeak egon dira ba, ez da izin bat urtetik. Eta Europan nahi guza da hori, ba, hemen badila, jente bat badala, Espainiko hor goi aldeko herriko eskor baten badala, jente bat oso indartzu eta indarra imerezmena diona. Eta konbide baino esan, harri jarotzea guteko, harri jarotzea guteko Eskoziara. Eta etorzin bertakuek, soinokuekin, bertako zera, bat tipikoak ere da bar, eta guk uste gendun, ba, mundu jango gendule, eixe irazik gendule, eta azkenek gatu ginen. Azkenak, aurretik lortutako errekorrei erreparatuta, zentzu handirik ez duen postua da horixe. Eta gero egunkanik eta batzuk egun ziren ara, eta zein da sokatik eta juten di moduen, ba, kontuk bildut honak hartzera, eta esanguntzen baiz esateko, isinik aukitzuko, ez bestan hemen izango zela, kriston desastre. Eta hori gertu zen bai. Julenek azaltzen digunez, harriek barruan beruna daramate. Eta berun gehiago edo gutxiagorekin, harrien pisua aldatu daiteke. Horrek azalduko luke Euskal Herrian ezarritako errekorrak hain altuak izatea. Bai, ba, lehen esaten egin ezin harire, ba, zaletasune beti, lehen asko zaletasun gehiago ondok hemen, egin baino, eta jente horrek egin oskona zan, ba, presio pixka zartu, ba, zaiatzeko gehiago, onenak izeteko, aldanik eta harri handienak edo jasoaldi gehien emateko, eta presio hori zartu erazi, jarraitzeko bide horretan, aldanik onenak izeteko. Presioak presio, ez bagara indartsuenak, ez ote gara ez da ere onenak? Piskat ideala, ez? Nei berintzai dula hori urte pasasan, baina piskat trampa egiti esango zeltzatke. Asi? Kau, dios. Bezi, no me dices que... No, no, eso, no, no, no.